Hipotesi nagusia, suizidioa. Horixe entzun dugu, albistegietan, azken orduetan, eta berriz ere suizidioa maigainean jarri dugu, baina kasu honetan albistegietan. Veronika Forqueren heriotzaren inguruan entzun duguna izan da hori, eta guk jokabide aldaketa bat somatu dugu, bai behintzat kazetarien aldetik, ezta? Edabideotan lan egiten dugun aldetik, ze atentzio eman digu edabide askok lerroburuetara eraman dutela Forquek bere buruaz beste egin izana. Orain gutxira arte ohikoagoa zenean pertsona baten heriotzaren aurrean, horren xetasunik ez ematea. Eta horrekin batera ikusi dugu egunkari batzuetan, adibidez Espainiako El Paisen, suizidioaren prebentziorako Espainiar Fundazioaren inguruko informazioa, gazteen buru osasuneko arazoi buruzkoa, baita itxaropenaren telefonoa ere, hori guztia Veronika Forqueren ibilbideari buruzko kronikaren amaieran, horren alboan. Ezta? Aitor Aritzeta, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zuk ere somatu duzu, jokabide aldaketa hori kazetarion aldetik, ari gara pixkanaka suizidioa gero eta gehiago azaleratzen. Bai, zorionez, bai. Ze oen dela urte asko badakigu honetaz hitz egin beharra dagoela. Justo pasaden astean Manu Etxesortorekin hitz egin genuen honetaz, eta hori azpimarratzen genuen, ez? Ze garrantzitsua den suizidiotaz hitz egitea eta honekin lotura daukaten kausak eta faktoreak aztertzea. Estigmatizazioa eta isiltasuna eramaten du askotan batzuktan norbera bere burua beste egitera, ez? Eta estigmatizazio horren kontra borrokatu beharra dago, eta nik uste zentzu horretan komunikabideak paper izugarria daukazutela, noski baietz. Dena den, askotan beldurra ere izan daiteke, ez da? Ea horrelakoen berri emateak edo suizidioaz esplizituki hitz egiteak ez ote duen efekto llamada esaten den horrelako horik eragingo, ez? Ez ote duen eragingo beste jende askok ere hori bera egitea. Orain dela gutxi munduko osasun erakundeak atera zituen olako irizpide batzuk, ez? Nola informatu behar den honetaz. Eta nik uste horretaz ere importantea da, ez? Noski erabat ekiditu behar dira amarillismoak eta prensa rosaren bilatzen dituzten sensazionalismoak, ez? Informatu beharra dago, gaixotasunetaz hitz egin beharra dago, eta jakin behar dugu ere bai, suizidatzen diren pertsonetako 90% inguru beste osasun edo beste buru osasun arazoa dituztela, ez? Depresioa edo bipolaritatea edo dena delakoa, baino asuntoa ez da hori, asuntoa da buru osasuna ere oraindik estigmatizatuta dagoela, eta badirudi buru osasun arazoa daukazunean ez dala hainbesterako, ez? Alde batera utzi dezakezula eta aurrein behar diozula, baina gaixotasun fisikoa daukazunean berehala saiatzen zara hori konpontzen, ez? Iruditzen oso importantea buru osasuna eta horrekin batera suizidioarekin lotura daukaten arazo guztiak mahai gainean jartzea, naturalizatzea eta naturaltasunez gizarte mailan honetaz hitz egitea eta partekatzea. Sareetan ikusi dugu, komentario bat baino gehiago Twitterren adibidez, esaten ez da harritzekoa, neska honek gure buruaz beste egin izana, asko sufritzen ari zelako, eta nolabait, askotan jendearen erreakzio izaten da horrelako kasu baten aurrean bilatzea arrazoi koherente bat edo justifikatzea, edo esatea bai honengatik egingo zuen edo beste honengatik. Dena den, imaginatzen dugu askotan ez dela hain arrazionala izango, ez? Edo ez dela izango hain kausa-efektu formula, ez da? Hori sinplekeriara jotzea izango dela askotan imaginatzen dugu. Bai, alde batetik gizaki orok behar ditugu, ez? Ulertzen ez ditugun edo gogorregiak egiten zaizkigun gertakizunak azaltzeko hipotesiak edo razionalitateak edo argumentoak, ez? Gizakiok daramagun milaka urte geure existentziari arrazoia bilatzen eta jarraitzen dugu, ze horrek lasaitu egiten gaitu. Baina horretaz aparte esan beharra dago, ez, norbera bere burua beste erabaki hori baitortzen zaionean eta horretaz pentsatzen hasten denean, ez dela erabaki razional bat, da emozional bat. Azkenean geure hautematea erabat kolapsatuta dago, puskatuta dago, geure sufrimendu iturrietara bakarrik horretan fijatzen gara, irtenbide bakarra ikusten dugu, eta beraz ez gaude ondo, ez? Horrek esan nahi du, ezin dugula topatu arrazoi bakar bat, sufrimendu iturri oso handia da, eta pertsona sufrimendu horrekin geroz eta gehiago eta luz eta denbora zean eta urteetan zehar edo hilabetetan zehar jarraitzen baldin badugu, azkenean askotan ez ditu beste irtenbideak ikusten. Horregatik oso importantea da azpimarratzea ze garrantzitsua den honetaz hitz egitea. Hau ateratzea ze askotan
zure buruarekin bakarri sufritzen hasten zarenean, eta konbentzitzen hasten zarenean zure buruari ez dagoela beste irtenbiderik, azkenean mugatu egiten zara, ez? Ito egiten zara zure isiltasun horretan. Horregatik iruditzen zait oso importantea. Honetaz, naturaltasunez hitz egin behar dagoela. Denok sufritu dugula, ni neuk, zu beste aldean zaudela, eta honetaz hitz egiten duzunean aukerak irekitzen hasten zara. Suizidioak balio izan zuen, Euskal Herrian oso presente izan genuen, beste arazo sozial eta askotan psikologiko bati buruz hitz egiteko, ezta? Bullyingari buruz hitz egiteko hain zuzen ere, ezta? Gogoan izango dugu nola suizidio batek eraginda hasi ginen, orduan ordura arte ez ezaguna zen hitz bat erabiltzen, bullying, ez genekien nola idatzi behartzen ere, Y-koa non zuen ere. Eta hori ere suizidio baten ondorioz hasi zen, ezta? Eta nolabait horrek batak bestea ekarri zuen, ezta? Azaleratzea bazegoela hor beste arazo bat, suizidioa bera bezala ere askotan tabu izan dena eta askotan lotxagatik edo utzikeriagatik edo beste edozein faktoregatik aipatu ere etzena egiten eta normaltzat jotzen zena gainera, ezta? Eskola eremuetan. Bai. Hombre, bullying kasua desberdinak ezagutu izan ditugu, gero kontestuan oso latzak eta gogorrak, eta egia da azkeneko urteetan izugarrizko aurrerapausoa egin direla, ez? Prebentzio mailetan, programatan, gobernutik eta ikastetxe guztietan ustez ja oso gai sensiblea da eta arreta berezia jartzen zaio. Eta bai, hala da, egoeraren arabera eta biktimaren arabera, sufritzen duen arabera, ondoriak desberdinak izan daitezke, ez? Eta topatu dira, ez? Akizuten bezala bullying da, gazten artean edo ikasleen artean gertatzen den eskola jasarpen batez, violentzia erabiltzen danean, ez? Denbora zehar mantentzen den jokabide bada, eta ikasle batzu beste bati normalean egiten dioten violentzia mota bat izaten dela, ez? Eta bai, ikerketa desberdinak demostratzen dute biktimaren kasuan ondorio oso latzak izaten dituztela, depresioa edo ansietate maila altuak, eta kasu estremoetan, iritsi daitekela aipatzen duzun bezala, bere burua beste egitea. Bai. Gertakari latzaren ondoren asko hitz egin zen bullyingari buruz, ja dagoeneko kasik 20 urteragoaz, bullyinga hitz egiten eta bullyingaren inguruan lanketa eginez hasi ginela, asko aurreratu dugu, esan duzu. Zertan aurreratu dugu eta zer dugu oraindik egiteko? Bueno, nik uste bereziki aurreratu dugula sensibilizazio mailan, eta sensibilizazio maila horrek ekarri ditu programak garatzea, ez? Programa asko garatu izan dira, ikastetxeetan oso eko izaten dira, horrelako liburuak irakurtzea, edo eskuartze zehatzak egitea, edo honetaz tratatzea modu monografiko batean, eta nire ustez gure Euskal Herriko zuzendaritza zentro guztietan oso elementu funtsezkoa da, eta bereziki arreta handia jartzen zaio. Zertan hobetu behar dugun? Bat, mantentzea, eskuartze programa daudenak ezartzea, sensibilizazio maila hori mantentzea, eta gero, saiatu behar gara ere bai, etxetik ere, daukagu horrelako kontestu bat, teknologiaren eskuragarritasuna dela eta violentziaren legitimazio horren kontra egin behar dugu sozialki, eta nik uste gurasoak ere jarraitu behar dugula enplikatzen eta sensibilizazio maila oso altua mantentzen, ez? Ondo goaz, baino jarraitu behar dugu. Nik uste dut ezin dugula alde batera utzi. Denerako bezala, bullyingerako ere badaude lanabes berriak, teknologia berriak ematen dizkigutenak, eta horrek eragindu baita ere, askotan bullying kasuak ez izatea hain azalekoak, ez? Edo hain nabarmenak, ezta? Askotan intimitatean ere gerta daitezkeelako, ezta? Eta horrek zaildu egin dezake behar bada detekzioa eta gero konponketa? Bai, nik uste dut denok entzun dugula ja hitza, ez? Ziberbullyinga, ez? Zeharkako jasarpen jokabide horiek, eta hor gertatzen zaiguna da, bullyingaren ezaugarritariko bat, bada ere, ez, helduen edo irakasleen begietatik at egitea, ez, indarkeria erabiltzen dutenak edo erasotzaileak oso ondo dakite noiz, ez, jokatu dezakete horrela, ez, baina ziberbullyinga azkenean IKT teknologiak erabiltzea jasarpen hori egiteko,
zailo egiten du, eta karo, pertsonaren identitatea, asko gehiago izkutatzen da, ez? Eta gero neraben artean ere, gertatzen ari da, beste arazo bat, dating violence, o dating violence dela, ez? Dela, neraben artean askotan, bikote harreman horietan, mugikorretan, ez? Hartzen dira troianoak, informazioa kontrolatzeko. Zelatatzeko nolabait, bikotekidea, eta horiek ere batzutan erabiltzen dira, bullyinga jasotzen duten gazteen informazio hori erabiltzeko beraien kontra, hori bada bullying mota bat, porque bullyinga ez da bakarrik fisikoki gertatzen direnean, agresioak, baizik eta bullyingera ere hitzezko agresioa daude, gezurrak esatea, edo goitizina jartzea, ridikulizatu egiten dutenak, pertsona, edo sozialare bai, pertsona bat, gazte bat, baztertzea, eta horre dakarren berarentzako sufrimendu iturri oso latza. Bai. Psikologikoki ze ondorio jasan ditzake edo izan ditzake bullyinga jaso duen edo jasan duen pertsona batek? Bere bizitza osoa ondatu dezake psikologikoki horrelako jokabide batzuen biktima izateak haurtzaroan edo gaztaroan? Bueno, kontuan hartu behar dago, bullying kasu bat egoera traumatiko badala, eta egoera traumatiko guztietan parte hartzaile guztiak sufritzen dutela, modu bat edo bestea, Baina noski, biktima eta hitz egiten dugunean, bai, psikologikoki ondorio oso gogorrak eduki ditzake, eta bereziki, leheno aipatzen genuen bezala, modu estremo batean, bere bizitzare arriskuan jarri dezake, baino ikusi izan da, depresioak edo autoestima jeistea, edo bere buruaren zalantza eukitzea, eta azkenean darama biktimari nolabait gizartetik edo bere sare sozialetik desagertaraztea, Eta laguntza behar du, laguntza psikologikoa, eta babesa, eta zaindu behar dugu biktima bereziki, Baino indarkeria erabiltzen duen erasotzailea ere empatia oso bajo erakusten du, nota oso txarrak ateratzen ditu normalean ikastetxean, bere egoraren biktima ere bada, erasotzailea, eta hori ere kontuan izan behar du, ikusi izan da erasotzaile asko helduzaroan gero laguntza psikologikoak eta jaso berri izan dula. Eta baita ere, gutxitan hitz egiten dugu, baina niretzat oso papera importantea daukate dira lekukoak, Lekukoak ere empatizatzen badute, azkenean biktimarekin, eta ez badute ezer egiten, edo ez dute zelatatzen, eta ez badute salatzen, eta edo izan badira parte hartzaile aktiboak, azkeneak ere peluzera errusentimendu horrekin bizi behar izaten dute, Hor, erasotzaileen jokabideen atzean ere egon daitezke arazoak, ezta? Bai, karo, normalean kontuan izan behar dugu jokabide desegoki badala, eta askotan ikusi izan da erasotzaileek beraiek edo daukate testu inguru familiarra edo gaizki dago, edo beraiek jasatzen dute ere tratu txarrak, edo beraiek daukate oso egoera gogorra, eta azkenean daukaten frustrazioa, mina, ezintasun hori, botatzen dute, eskola inguruan, edo aulago bestela ikusten duten pertsona baten kontra, baino kontuan izan behar dugu, horrek gertatzen den dinamika bat izaten dela, zu zeu izan zarela biktima, ez duzu maitasuna berbezela jaso, edo tratu txarra jaso izan dituzu, eta azkenean sortzen dituzu beste biktima batzuk, zure min hori kanalizatzeko. Nola prebenitu daiteke bullyinga? Badira pauta batzuk jarraitu ditzakegunak horrelako egoerak saihesteko nolabait edo komplikatua da? Bueno, a ber, lehen aipatu dan bezala, ikuspegi sozial batetik iruditzen zait ezinbestekoa indarkeriaren kultura honen kontra egitea eta gurasoak parte hartzea zuzenan bintzat jakitun izan gaitezken gure seme-alabak ze konsumitzen duten interneten bitartez. Eta gero, eskola mailan egiten ari diren prebentzio planak, Okiba, AB bat, programa pila bat, eta gainera oso ondo funtzionatzen dutenak, eta bereziki landu hemen programa honetan hitz egiten genuen askotan empatiari buruz. Empatia lantzea eskola mailan asko laguntzen du bullying kasua gutxitzen, eta borrokatu aktiboki isiltasun legaren kontra, Azkenean bullyinga jasotzen duen biktimak ikusten baldin badu inguratzen duten pertsonak isilik geratzen direla, desagertaraztea eramaten dute, ematen du ez dela inporta ze gertatzen den, Azpimarratu, honetaz hitz egin behar dagoela,
eta jarraitu institutotan horrelako programa garatzen eta lantzen. Bueno, astero etxerako lana jartzen diguzu, Aitor. Bai. Batzuetan egiten dugu, beste batzuetan ez digu denbora ematen. Batzuetan horrela ibiltzen gara. Bueno, gozatzeko dira. Aste honetan ere badugu etxerako lanik. Bueno, etxerako lan bat baino, nik zure seme-alabaren bat bali maukazu 11 urtetik gora, aholkatze dizut Invisible liburua irakurri dezan. Eloi Morenoren Invisible. Da bullying kasu batena, baina oso modu eder batean kontatuta eta oso instruktiboa. Beraz, denbora ematen dizen irakurtzen. Invisible. Eloi Morenoren liburua. Eta hemen entzule batek beste proposamen bat ere egin digu, 688-666-000 WhatsAppean. El día que queme izango da, tildea falta zaio, el día que queme mi corazón, pelikula. Hori ere bullyingari buruz. Zure ikusia duzu. Bai, ikusita, eta oso alkogarria. Bueno, tira hortxe. Liburua eta pelikula. Hori da. Aitor Aritzeta, Euskal Herriko Unibertsitateko psikologia irakaslea, eskerrik asko. Plazerra beti.